azken hau udala uteskundeak burudu ondoren eudeleko zuzendaritza berria osatu zenetik, EH Bildutik elkartearen helburuaz eta funtzionamenduaz eztabaida sakona zabaltzeko beharra planteatu dugu behin eta berriro. Modu zuzenean eta ez zuzenean, era pribatuan eta publikoan proposamen zehatzekin udalen elkartearekiko zein gaurko zuzendaritza hautatu zuzenekiko interpelazio iraunkorra mantendu dugu. Abenduan egin genuen azken saiak erau, Eudelko lehendakariarekin izandako dako biera batetan, elkartearen funtzionamenduaz, osaketaz eta helburutaz, hausnarketa eta ez bideratzeko luzatu genion eduki eta gai zehatzak biltzen zituen proposamena. Gure asmo nagusia elkartearen, elkartean ordezkauta dauden sentsibilitate politiko ezberdin artean oinarrizko adostasuna lortza litzateke. Eudel beste norabide batean jartzeko eta eredude ezberdinek bertan tokia izan dezaten hausnarketa honen ondorioak eremu politiko eta teknikora bideratu beharko dira gero. Horrela, azken namase hilabete hauetan erantzun bakarra, gorrarena egin eta isiltasuna izan da. Eduelen jarrera argia izan da, ez ekidin, eta onartezina den egoera bat mantentzeko denbora pasatzen ustea. Ardura, gabe, gabekeritzat jotzen dugu, bai zuzendaritzak, bai beste alderdien aldetik hartuko jarrera. Arduga, ardura gabekeri eta usardi politiko falta argi eta garbi. Ez da zilegia, ez da behi daukatzeak, ez du atzean dagoen arazoa konpontzen, kontrakoa gure ustez, mai gainean dagoen egorari irtenbidea ez ematen, ez ematea udalen kalterako izango da beti. Ez hori bakarrik, jarrera horrekin eudelen prestigioa eta posizioa ahultzen dira. Eta praktikan, askotan salatu dugun elkartearen erabilera politikoa agerian uzten dute. Baina ez da bakarrik ardura gabekeria. Hamasei hilabete hauetan mantendu duten isiltasunarekin udaletako lehen indar politikoarekiko, bere alkate eta zinegotziekiko. Bere bozkarekin gure proiektua babestu zuten pertsonekiko eta gobernatzen ditugun herritako bizanleekiko errespetu falta eta mespezua adirazten dute. Jarrera horrek beraien nagusikeria eta defizit demokratikoa agerian uzten ditu. Udalak egora daude. Azken hilabeteotan, Madridetikan bultzatu diren murrizketen, imposizioen eta dekretuen zerrenda amaigabea udaletako erabakitzeko eta politika propioak bideratzeko almena txikitzen ari dira. Orain, udalgintzaren aurkako eraso berri batean aurrean gaude iragartzen ari zaizkigun lehi de bases de regimen lokal delakoarekin. Udalen autonomiaren aurkako beste kolpesakon bat, frankismo garai iunetara eramango gaituen estatutuaren zentralizazio estrategiaren baitan kokatzen dena. Naiz eta egora larria izan, naiz eta udagintzaren etorkizuna arritskoan egon, udal guztietan erantzun kolektiboa eta indartsua oinarrizkoa denean, eudel geldiri dago. Eragoso guzti hauen aurrean blokeatuta iniziatibarik gabe. Eta ez hori bakarrik. Kasuaren, kasuren batean madrilik datozen neurriak onartzeko aholkua zabalduz udaletatik murrizketak eta imposizioen aurrean inolako alternativa edo defentsiarako mekanismonik eskaini gabe. Hori izan barko litzateke une honetan eudelen esparru nagusienetako bat, udal autonomien defentsa. Eta ez da edo barkatu, ez da Euskal Herria bilduren arazoa udal guztiei eragingo die eta Euskal instituzioen erantzuna ere beharrezkoa da. Gure izan da eta da udalen elkartean dauden sensibilitate eta udalgintza ulertzeko eredu ezberdinen artean gutxieneko akordioak bideratzea. Baina amasei jabe hauetan, huetan, e, e, zain egon ondoren, urratsak emateko eta arabakiak hartzeko beharrean topatzen gara. Horregatik, elkartean parte aktibo ez izateaz gain, urtarrietik aurrera bildu gobernatzen dituen udalek eta eztabidari ateak zabaldu arte beintzat ez dute dagokion aportazio edo dagokigun aportazio ekonomikoa ordainduko. Erabaki honekin eudelek bere isiltasuna apurtzea eta inplikatuta dauden alderdi politikoa jarre aldatzen nahi dugu eztabaida bultzatzeko eta elkarteak izan dezaken potentzial eta indar guztiak askatzeko.